bai beti dantzan, eta pila bat gustatu zitzaion. Baina, lotxa ere bazaukan. Zeinek dauka lotxa, edo beldurra? Hombre, eta denok, aitatxo eta matxo eta aitona monak eta helduok ebaie. Denok ditugu lotxak eta beldurrak eta ez da zen ez pasatzen. Eta berak zeukan lotxa, kanpoan dantza egitea. Ni bezala, onera etorri eta ipuin bakontatu. Bera ere dantza egitea hemen, kriston lotxa ematen zion.